Hasiko gara, ja, ontzia honez aurkezten arraunlari. Iker Uarte, Makin Kolas, Xavier Olaskoaga, Xavier Salaberria, Aimar Kanbandegi. Urrengo multzoa igoko dana, mutilak ja bigarren Eneko Larruzkain, Xavier Herrador. Joritz Errepola, Gorka Sánchez, Jon Pascual, eta Telmo Bar. Unai Lecuona, Kepa Altuna, eta Gonzalo Bueno. Patroia, Kim Muñoz, 19 urte egin berria, entrenatzailea, Txalo Carrió. Batez ere ikasi eta erakutsi arron egiten bloke guzti hori egiten, ikusi da negu honein dugu, negu emaitza kristena izan zen, guretzat ustez baino pixka eta hobetego, baina ja hor gaudela, saiatu gora hori mantentzen. Hori ez du nahi izan, hori izango da gure helburua izango da mantentzea liga honetan eta horrela borrokatuko dugu. 19 neska die, 8 berriak dire lehengo urteko buruz, osea 8 aurten lehenengo urtea hemen egoten direla, eta danokeri oso eskertuak gaude eta bereziki beste taldetikan etorri direna guri laguntzeko. Jule Arkotxa, Janin Nekute, Helene Sagrazazu, Gaia Mendizabal, Itxaso Goikoetxea, Magi Olaskoaga, Maider Pérez, eta Ane Artiro. Ane Mendizabal, eta Fernández, Irati Camarero, Amaia Olazabal, Eneritz Martiarena eta Adriana Ramos. Jasone Michelena, Nerea Itxaso, Maider Peñalba eta Irati Gaztelu Mendi. Patroia Miren Garmendia, entrenatzailea bosgarren urtean gure bila Iker Cortés. Iker. Zera baten, hori kostatu zaigu pizkate blokea izia. Udalarra iristen garela blokeun batekin eta lehendabiziko estropadan ikusi da. Lehendabiziko estropada eta gara pauso bat eman dugu gure objetiboa betetzeko. Helburua, esan dugu moduan, saiertzia, etera, euskotrenera igotzia eta kontzara zenkatzea, ez? Bai, bi horiek dira gure objetiboak eta hori. Hasi gara ondo, printzipioz badirudi ondo dukala eta ondo dukala. Eskerrik asko Iker. Lehenengo urtia gurekin arraunean, Azpeitia arrala berez, lehenengo urtian Santurtzin egon duzen, ongi etorria Jon Etxani. Arrobikoak dire, baina klubean urte pila bat daramate. Beñat Alkain, Eneko Kiriboi eta Xavier Uriaran. Iparraldetik dator, Bakito Nikola. Alain Osambela, Gaizka Morostiana. Ibai Camarero, Alde Bezponda, Iketi Alfa, Íñigo Sagrajatu, Beñat Iriarte.
Urko Redondoz, azpigarren urtia gurekin, Oriotik. Alex Udare, Usurbildarra, behatzigarren urtia gurekin. Xabi Etxebeste, Donostia, behatzigarren urtia gurekin ere. Eta Jon Elizarralde, Tolosakua, 10. urtia gurekin. Amairu urte lehenengo taldean, Mane Xaldai. Patroia Joseba Munarri eta entrenatzaile modun ditugu. Inigo Berti, 3. urtia entrenatzaile laguntzailea, Mikel Orbañanos, 21 urte gurekin. Urtean aukera izango dut gaina, ez dura eta joteko ere bai, eta hori berri hona. Egia esan, aurre moraldi nintigun estropadak eta entrenamendu eta nahiko txukun jundia. Giro politek hau, elkarten, bai neska, bai mutil gazte eta bai atraineruko mutileak, eta bertatik bai ditzai esperantza eta gogoz bedetako denboraldi bat, biziko dugula, eta gogo eta ilusio ikesteo falta eta berro horrekin aurreak utegean. Gustatuko letzai duke, lehen urteko martxan ibiltzia, ez da erretxe izango, gehi ikusi berko aurkarik ez emain emategoen, baina gure helburu behintza lehen urteko martxa harrapatzen dugun, da hori ala baldin bada ibiltzea eta aurkarik gogorrez egona erosin jentzako. Urrengoa, Josemi, lehendakari moduan. Egia esan, gaur oso pozik, 3 urte egon gara gaurko egitali hau antolatu ezinik. Garai guzti honetan Amakina lagun eta herritar ezagunak joan dire ere bai, arraunzale handiak ere bai, baina gaur pozik egoteko eguna da. San Juan bezpera da, udarra dator, kriston arranoeri pila ditugu, neska eta mutil gazte herriaren izena hortik defenditzeko prest, eta ilusioz beteta, eta eskerturik gehien bat, gazte hauek urte guztian egunero egiten duten lanagatik. Hemen ari direnak gehi, eta hori oso presente dugu, Sevillaldian direnak, beste mailetan ari direnak, eta hori ikusten dugu dela gure herri honen indargune bat. Zuek zabiltzaten lekuan zabiltzatela, Hondarbilaren izenean ari zatela, eta horrek guri hemen gauden guztiok ere asko ematen digu. Orduan, ez ahaztu sekulan hemengo bakotxak zuen lanarekin bere bizian jasotzen duela post-hondar ale hori. Gu konformatzen gera zuek alduzien guztia ematearekin. Jakin badakigu emaitzak etorreko direla. Jasi dire da beneko, jasi gara tituloekin, banderekin, baina batez ere hori kontuan hartu. Neratetik besterik ez, eskerrik asko. Bukatuko dugu argazki bat ateratzen arraunlari guztiak. Entrenamendu gisak orain egingo duguna, eta hori zimeltzen den koroa irabazteagatik. Guk, ordea, zimeltzen ez denagatik. Hitz ederrak dira hauek San Paulok esaten dituena, eta pentsatzen dut zuek nik baina asko zobete dakizuela, orain hasiko gara bedeinkazioarekin. Aineru honek eta bere arraunlariek ondo nabigatu dezatela eskatzen dizugu. Eta zu piloto gisa hartuta itsasoko arrisku guztiak gainditu ditzatela. Aitak eta semeak eta Espiritu Santua.
Picha papel, Tommy, picha papel.